Laxe da bai, hementxe gaude Samames erdikaldean, Imanol Agirretxe Usurbildarrakin. Bueno, Imanol, aurreko urtean utxeta bat galtzen hasi, 3-1 buelta eman zenioten, poza eta laitasuna nagusi, gaurkoan ezin izan da. Ez, gaurkoan ez, bueno, nik uste lehen gorten irazi genula, artengoan ezin izan deula, aile gondo aprotxatu da genukera, baina, bueno, nik uste gaur berriz hemen etorrian jende guztiak irazula, batez kamiseta hau nabarmendu ala, eta, bueno, alde hortatik nik uste guztioteko, bueno, jarduna gala. Pena bat garaipen hori ez eskuratzea. Bai, hombre, holako festa bizita eta karromeste jende etorri eta denek gustatzen zaigu beti, ba, bueno, irabaztia eta zaletuei golak eskaintzia, bueno, oaingoan ezin izan du, baina, bueno, seguruna urrengoan izango ala eta horrekin pentsatu horko du. Eskerrik asko jun urberotara murgiltzea eta ea beste batean posible den. Bale, eskerrik asko. Haxe da bai, beste protagonista batekin gaude, Gaizka Tokeroren ahotsa, gaurko honetan bere izena lau haizetara zabaldu da igandero legez. Bueno, Gaizka, zure izena bai, jokaldi bikaina egin, baina gaurkoan ezin izan du Euskal Selekzioak garaipen eskuratu. Bai, ni ustez bigarren zatian aukera desente izan ditugu, beraine baino gehiago, baina bueno, beraiek bi aukeretan bi gola sartu dituzte, gu aukera desente eduki ditugu, baina ez da sartu baloia ez. Dena den gauza txar guztietatik positiboa zerbait hartu behar da, Samameseko giroa, euria kupidari gabe egon arren bikaina benetan ez? Bai, beti bezala, bueno, jendea gurekin dago, bai Athletikekin, bai Euskal Selekzioarekin gaurkoan, eta bueno, hori da politena guretzako, eta horrengatik doa ez, hau, esportzu hau. Oso ondo ba, juntzaitez urberotara eta eskerrik asko. Bai, zuei, agur.